Zeo zer behar nuen. Bai. Zeo zer behar nuen, pozik egoteko. Eta? Topatu dut. Zer da? Bueno, zu izan zitez. Baina ez naiz. Esateko modu batik argi geratu da, ni ez naizela. Ez naiz ni. Atxekabea nagusi. Zeo zer behar dut. Vale. Jarraitzen dut. Zeo zer behar izaten tortilla pintxo bat izan da. Kabo. Tortilla pintxo bat. Aukeran eman da... Eta tortillatan, eta indarrak danatarako. Datozela gure lehiakidea. Pasa, barruda bezez. Datozela. Ez maite. Zierrekaiz. Niko eta leire. Neronek ere idazki. Zia. Ez, diot. Zer. Parean jarri zero, utxune betetzeko. Alako pertsona laguna edo patata tortilla pintxo bat. Bueno, zu hobeto. Bueno. Ez maite. Baina ez bada pintxoa janda, ja. Ez maite, zeu epe, batera ze ondo. Ondo, hirugarren saioa, aetz, dirurik ez, finalik ez. Maite baina miluzen ibilbide ederra egiten. Ja, lehenengo pausuak hasi gara. Bueno, esan dugu, adimen artifizela ikastena aetz, baina bestelako zaletasun batzuk be bai. Bai. Surfistia zara? Bai, ustea eta surfeitia. Oi, ez dago daugera asko, normalen. Ja, Durangoko hondartza ez da berezik famatua. Igotzen dien temperatura, gazten dan pizka testu eta... Bai, ez du munduaren akaberaren alde egin nahi duzu. Claro, Durangoko kaia. Surfe egin alizateko bertan. Bueno, aukera bada. Eta gara solasaldi talde bateko kide, zer dori? Bai, kimoak solasaldi talde, eta dituguz udalekuak, eta joeten gaur bi aste voluntario. Ondo? Niagaz. Zuek begira. Ederto. Ederto. Xake jokalari. Bai. Gaur dakozu arerio bat, hor etorri barrietan, xake jokalaria dauzelako. Kasparov eta Zakizer, Bai. Maite, eta esan dugu, musikaria. Bai. Gozue taldean. Bai. Eta gitarra joten, bai orain, zer ikasten? Saxofoie. Guau. Zema demora? Animatuta, Urte bete igual, bai. Ja neurri hartuta. Laster 2 urte. Do eskala egiten dugu ja. Bai. Vale. Non sartzen da, dinot, ikasketak be... Gauza asko. Denporazko eskatuko dizute, eta non sartzen da, saxofoia, aldan lekuen. Bai. Bueno, bestela, saxofoiari eman lehentasuna eta ikasketak utzi beste baterako, edo... Eta bete gero. Bueno, ez maite, gaur finaltxuren bat edo egiten dugun da dirutsuarekin estrenatu, alere zepozik gu, zuekaz, ongietorri. Asierretak aitz, Gabon. Gabon. Bejo dizuela, Bigarren saioa. Eta ja hauek txintxin otxea entzun dute. 300 euro, Patrikan! Ondo. Ez dira txarrak, zertarako? Erabiliko ditugu momentuz? Momentuz, afaitxu eta parrandatxo bat. Ados, non? Mutreko bertan, zer. Bai, ez dute esango non, ze turismo gehiagiraren kontra eta kanpaina egiten ari girenez, eta mutrekun ez dago lekurik esate dute, baina bakite ondo non ibili. Bazarete parrandazaleak eta? Bueno, den baino gitxio, baina bai. Zer dela eta? Beraka da hori? Edari izango da. Bai? Ez da. Ze, 34 urterekin? Karo, 20ekin baino gutxio. Ez dugu esan ez deunik etxen, zendeu baino gutxi. Gutxiago. Bueno, ja, 20ekin baina gehiago egitea. Ez berdina. Baina ez dago ondo ez, orain 20ekin baino gehiago egiten dut. Bai. Zako meni. Zuk berdin, Ilaski, zuk ez du sekta hori. Jaitxibarik. Zampiontzean, Ilaski paranden zampiontzean. Gainontzean, brigadan lanean eta bar, denbora pasa hasier, ze zaletasun? Tipikua ez, lagunekin egon da... Futbola ikusti guztia esat, reala, bai. Real zalea zarazu? Bai, eta erola uretako motorrian debiltzia aldetenien, bai. Hori oso denbora pasatoikoa ere ez da, baina... Eta ez detetxen asko, baina, bueno. Baina badaukazu jabetzan zugu? Eso. Vale. Alokatu eta... Alokau debili. Antxe mutrikun, Bai. Inguruetan, ondo, ekaitzek zer egiten du, horrela denbora librean eta? Neri, neguan esnoua uste desat, eta... Esnoua, elurra edo kirola esan nahi duzu? Kirola. Bale, ados, ez da, igual, bietak ikitek parkatu elurra, esnoua egite duzu, Kirol zaila da hori, Ez da, zaila. Ez, behin ikasita, eta noski? Lehenengo... Aldakako bat hartu, bale? Ipurdiko azurra... Baina ja ondo pinduta daukagu teknika, bikain. Miluzeko aldapa ere, hau ezak izeko loretako pista izango, baina zuentzat, urdina, berdea, buelta hortan. Animo, bikote, gozatu! Eskerrik asko. Niko eta Leire, ongietorri, ze moduz? Ondo. Bueno, esan du Karpov, Kasparov, Niko, bai, ez da? Bueno, bai, batzutan ibiltzekea. Ederto, zer zarete, klasekidiek, Leire? Bai, biokimika ikasten du. Biokimika ikasten, Leire zu nondik, zato? Donostitik. Eta Niko zu? Ataundik. Ondo, leku ederra. Ataungo zestatitatik, konkretuki? San Martin dio. Hau argitzea zinezeko gaita, noski? Bueno, eskupilotan be bai.
Bai, bueno, ja pixkat utzita, nago, karreran asuntokin da, zaildu iken da eta denbora tatzea gauza guztitako. Denbora eta esaten gabiltzena, ez da? Bai. Baina plan ikaragarriak bai batak eta bai bestiek. Datorren urtien Erasmus egiteko... Asmoa? Asmoe, Niko, zuk? Bai, laster, guain Ginebran, hijo. Eta Leire du, Ni Pragara. Ba pentsa. Zora, barri. Ba pentsa. Epa. Eta Asmoan... horretik iluzera. Bai, hori ere, bai. Baina, ja asmorik badaukazu, nik Erasmus aldia aprobetxatu nahi nuke, zertarako, Niko? Bueno, ondo pasatzeko eta esperientzi berri bizitzeko. Ikastea ez du aipatu ere egin, ondo dago. Leirek zer dio? Nik jende berri ezagutu, leku ezberdinetakoak. Eta ez da ikasi honek eba, bikain. Biokimika atzean geratu da, ondo dago. Motorrak berotzeko Niko Leire miluzera etorri eta sorte apurtxu batekin zaku eskuratuz gero, Erasmus askoz lasaiagoa. Bai. Izango Dira Pragara horrela. Bai, bai. Ega, nor nahi duzter, den bat. Niko Leire, zorte hon eta ongi etorri gurera. Eskerrik asko. Erne, Erasmus aldi on baterago badagota. Gaur, Miluzen, jokoan, 23.000 eta €1. Iopa! Hauena ere bada Erasmus aldi bat, ez da? Ari dira jende berria ezagutzen, eta tarteka euskara pixka bat ere ikasi. Arantzako Arnate egitik, publikoa gaur, egokitzen. Apazue! Jende jatorra! Niko Leire, xakeko lehen mugimendua, zuen esku? Potokumeak engo dugu. Bertxotan, ari nahi duzu zuek, Ahetz eta Maite, zertan jarriko ditugun? Ikusi-makusi, trigoren berbak, ikusi-makusin, bikain. Trigoren berbak, hasi erreteka itzentzat. Zora, harri, Ahetz eta Maite, ikusi eta makusi, aldela, eta asmatu batez ere, naturzaleak? Bueno, apurtxo bat. Apurtxo bat, gehiegi ere ez, natura lasaitu da. Orientatzeko moduen bai. Noski, ia ba, ezkaren taula marrena galtzen, hauetxek, elementuak, arraina, korala, aitza, hauntza, gamelua, kaktusa, igela, eta zuaitza. Begiratu ondo eta, gozen, demora, Ahetz, igela. Lau. Arraina, Maite? 3. Zuaitza? 8. Kaktusa? 6. Gamelua? 2. Korala, Maite? 2. Hauntza? 4. Aitza? 3. Igela? 1. Arraina? 1. Zuaitza? 8. Kaktusa? 6. Gamelua? 5. Korala? 2. Hauntza? 3. Aitza? 3. Igela? 2. Arraina? 1. Zuaitza? 8. Ai, momentu baten urrundu gara. Bakarrekin geratuko gara, 10 puntu, Ahetz, Maite. Azerretekaitz, batrikoaren berbak zuentzat. Basari, berbazaleta. Bueno. Bai. Kantu zale seguru baietz. Bai. Eta korrikako kantuak ze honak izaten dira. Bai, historian zehar korrikako kantuetatik hartutako berbekin osatu dugu taula, Azerrekaitz, eta hause taula. Tempora. Instintua. Sena. Hostia, Biluzi, Asier. Pilpilean. Instintuekaitz. Sena. Biluzi. Karrika. Instintua. Sena. Biluzi. Erantzi. Barre oilua. Algara. Kalea. Karrika. Orkatilen gainean eserita. Kukulumush. Borborka, taupadaka. Pilpilean. Utzi. Laga. Arnasa. Atza. Haupa. Tipi tapa. Taula osoa, Egun puntu, mutrikura bikain. Ondo. Niko eta Leire. Pentsatzeko da laizter, Erasmus aldia bideatuko baduzue, despedidaren bat izan dela, udan? Bueno, oraindik ez baino lehen. Esan diate lagunek ez kontatzeko barkatu. Zerbait antola bate, baina horrenik sekretua. Udan parrandarik egin dugu?
Zeoze. Bai, gutxitxo? Bai, gutxian txen. Bueno, txirritatxoak egin duzuen partez. Mordoa gainera, Herri zerri ibili da, eta bueltan, bertxo ekarri, hemen txeitzak eta oinak, eta guazen. Uda festarik festa, Pasata. dantza ugarita, Trago. Euskal Herriko patroi, Guztiak. ezagututa, Zeharo. saltxan asko ibili, Ondoren. bukatu zait ba, Zeharo. orain kurtsoa hasi, Ondoren. hartuko dut. Lasaiago. Ondo? Ondo, foto txiki bat. Bai. Osatu ez du egingo itxuro nala ere, Niko Leire ondo abestuta gainera. Ba, biak atxoiekin, 6 puntu. Oso aurrera ba, Ahetz eta Maite ez da akaso azera diztiratxuna izan. Baina lasai, hortarago eta inintzioak. Hartu lekua, azera eta kaiz bestaldean. Lehenbiziko erronda. Ia, 3 balortzen dugun. Denbora. Apa ez. Eskopetia. Ondo. Zua. Hortik hasi, bai. Mangeria. Zuhiltzaia. Zer da? Zuhiltzaia zua itzaltzen. Mangerarekin zua itzali. Baina zer dauka? Estintora. Hori, suitzalgailua, bai. Berriketan. Korrekada. Botak egin. Zer da? Hostia, arkada. Ez. Korrekada. Bihozkada. Bihozterrea. Opa Maite. Hori ez dakiz zer den, baina... Hori. Duda. Ez? Galdera. Sotina. Hori bai. Superman. Bi dira. Egan egin. Zeruan. Ez da Superman da... Spiderman. Ez da... Superheroia. Bai, eta... Eta gaizkilea. Gaizkilea, oso ondo. Oso ondo. Ondo. Zotini eukitzen duen azken aldia. Nik zotin oso txarra izaten du gainera, Bai? ez da broma, irauten dit, joan etorrian, 3 egun kasu batzuetan. Ez da broma, benetan, daukat diafragma oso haula edo zakiz egertatzen Ta sustu emon da? Ez da ere. Ez, eh? Gatu dira, baina... Gero ez dakidana, Maitek, ze zotin mota izaten ote duen edo... Ez kenek izen zera Bueno, dute hori da... Ondo, danak, 60 puntu, oso ondo. Bikain. Asier eta Gaitz, ia zotinak entzeko moduko ariketa egiten dugun, Ogoixo jarri. Gio, jarri hori ere gerta egiteke. Hartu lekua mesedez, Niko eta Leire bestaldean, eta bikote bota, proposamena beldurri gabe. Bai. Ia ba, denbora. Bide jokotan ibili. Oso ondo. Helikoptera, drona. Drona, bikain. Jateko, janaria. Ados. Jose jateko. Hazi elurren. Ondo? Barazkia. Bai, zer da? Patatea. Ez? Tomatea. Segi. Tipula. Azkarioa. Ez? Lechuga. Ez? Berenjena. Ez? Kalabazine. Ez? Kalabazea. Pepinoa. Ez? Pinoa. Hau falta da? Zer da? Zingutziko. Piparra. Batxurie. Pipar? Pipar gorria. Oso ondo. Ez. Bien, Umea. azken egiteko hau. Umea. Eulia. Umea. Umea, Eulia. ulia, Raponaia. Ez da eulia. Txoria. Ez. Eltsoa. Ez? Zer da? Txoria. Tximeleta. Tximeleta. Bai, hori bai! Ondo. Aurraka zubereta. Gogorra aldi berean, ze ekaitzek interpretatu du tximeletaren eta elbi bat. Ze kategoria bat zeugan horrek, ez da? Danak oso ondo, 60 puntu. Itxo Niko eta Leire, urduri? Zeoze. Ja, ez. Eta orain? Oso ondo, hartu lekua mesedez. Ahetz eta Maite veteranoa gainera laguntzeko ere badaude bestaldean. Beste 3 bat osatuko dugu, seguru. Bai, bikote? Hartu lekua da. Eta denbora. Leire, hasiko da? Giratu, taksia, autobuse, traktorra, abioie. Ondo ez? Bigarrena. Daduek bota, Dado, bai. Berbetan, txistia kontetan. Komiku eta... Elkarrizketa bat. Bale. Txistia kontetan elkarri. Bai. Bai, oso ondo. Azulekue. Zerto.
Kontatu. Dakitxezen txisteanak ezin direla telebistan kontatu. Ja. Bat bez. Pena bat, ha? Baina saio hau gau dagoan. Kontatuko ditu denak segidan. Ikusiko, ez ze ondo. Beretan, Zuk bat? Nik behar izaten dut gutxienez 10 minutu. Politikaki zuzena dana? Oso, 60 puntu! 60 puntu! Eroglifikoak. Eta ez eta maite, danak asmatzeko prest? Saiatuko. Bai, eroglifo hau triste, danak asmatze dituzuelako. Gaiztotzen hasi da. Zuek pozi zaudeten artean. Marduen pute goi. Lehenengoa, ahetz, maite, denpora. Nongoa da zure laguna? Bai? Bai? Hori zer da? Un arra. Bai? Un arra. Bale? Nor da? Irundarra. Irundarra. Nor da? Ez dakit. Nor da? Oppenheimer. Oppenheimer? Gari. Gari arra. Gari arra. Ungari arra. Azkenengo momentu. Gari egin ditu disko atomikoak, baina bombak ez, Zaigu Oppenheimerrera, pentsa. Ez dakizu nortan dire izana? Ba, gero, asmatu du. Bueno, kostata. Berak ez daki zure gizona denik. Berak ez daki. Ez eta maite, bigarrena denpara. Tirorik entzuten baduzu. Urtu. Bai. Piezak berdinak irakurtzen hasiko gara. Ama akenduta ma, kurba lehenengo silaba behar dugu. Ma, kur, tu. Oso ondo. Tente, tinko, makurtu barik. 50 puntu ondo dago. Ondo. Gazierreka, beste pare bat eroglifiko zeuentzat. A ber, ba. Ia, lehenengoa, denpora. Non bizi zara? Hasi beste leku batetik. Oso ondo. Markina, peori emegaitzeko ordezkatzen du. Markinan. Markinan, parkinari markin deitzea, hori zugu zen, autoan utzi duzu markinan. Ondo dago. Ondo. Bale? Hasi arretekak. Proposamen horren ondoren, bai? Bigarren eroglifikoa, denpora. Amari oparitu diot. Novela. Ze ikustezu? Novela berde. Zer ikustezu? Zer da? Novela berria. Novela ez? Zer ikustezu? Ele berria. Bai? Kotxeko bi ele kartel, batzarra eta besti berria, orduan ele berria, behar dugu, ondo? Nik novela berdea ontzat emango nuke. Amari oparitu egin martzaio novela berde bat, Ondo, bikote, 1 puntu, zondo. Txistena. Bai. Niko tala ide, eroglifikoek. Ondo, zeuen gustokuek? Bai. Ederto. Ia zuek. Ba, lehenengo ba, hausia, denpora. Baskaltzeko prestatu dut. Nor da? Budina. Bikain. Ba, pertsonai hori, zoi historiko, budi. Eta behien sodioaren zeinu kimikoa behar dugu, enea, kasu honetan, budina. Bikain. Azkar gainera, Ondo. Ze hona arrainena. Bai, egia da. Bai, lan asko dako, Miramonen ere ona ditu. Bai. Miramonen gauza asko onak, Niko tala ire bigarrena, denpora. Irakasleak gelditu zuen. Zer da? Ze karta da? Ze irudi da? Asa. Ez? Bihotza. Ez? Beste bat? Ika. Bai? Ika. Egin eragiketa? Ikasle. Ika? Ikaslea. Baderantzuna zati, behien? Ika? Ikasi. Ai, abeslari bat hau. Ba, pika bat ikusten dugu, bekenduta Ika, Mika abeslaria da hori. Mika artista. Ondo ikusi hau bizitan dator bat baino gehiagotan da, Baina lehenbizikoa bizkor asko sartuta. 50 puntu. Niko leire ondo dago. Eta zazpikitxo bat, zilazki. Zazpiki basatia, aldi berean. Aritza Agirre bidali duguna, basatia diot. Preso ere hartu baitugu. Zazpikia horren ikusiko duzu, argazki ikusita begira, Gazteleraz dio, prohibida entrada vehículos particulares, eta euskaraz, bilatu duzun hitza ez da giztegian agertzen. Dagoela preso kartel hori, gu kontrako esan artean, Eta eskerrik asko Aritz, bidaltzegatik, txalo bero bat, Aritzi. Zazpiki egin zan,
Dudana kartela, zer? Bai ez da. Zer? Imprimatu ikusi da, ikusten ondo dagoela. Lastantzu, zer? Dena dela. Ia bat komodintxo bat imprimatzen dugun. Ez maite? Bai ez da. A ver. Izen doiela. Animo, lehenbizikoa, Miluzeko eskua, ikasturte berriarekin motibatzeko. Ze aplikazioaren logoa da argazkikoa. Guatxi, guau, guai, guapi. Guau. Ondo. Bikain. Gure hau. Dioa, hori da. Bokala? A. Ze kantua da, entzun, entzun. Ha, ze talderena da? Whatever you want. Status quo taldearena, Scorpions, Eagles, Europe. Edo Egan. Baita ere. Status quo. Egan beti da zuzena. Bai? Europe. Europe. Eagles. Status quo. Bikain. Ondo. Txaloak. Status quo zaleak hemen. Bai, badiez. Banetegian. Bai. Halako koleta guztatak esan buruzoil. Bokala? Aurrera. Eta adimentxu berriz ere. Aukeretako nor eraldatu digu Xabier Usabiaga, Txurru, Inigo Agirre edo Mikel Pagadi. Xabier Usabiaga. Pagadi. Bai, ez da. Kontuz, Inot? Bueno, bestela ere ondo baina. Pagadiri, hau pagadi. Gazte dion berak. Sozio! Eskamuzka, sozio! Aurrera. Ze izen tapatu dugu tok talearen 2 gu kantuan. Maritxu, Maribel, Isabel, Mari Angeles. Maritxu. Isabel. Kutsidazuko, ha? Ondo. Zu Isabel y Juan Martín. Pelikula metzela xe. Azierka izokal bat. Bokala, bikote? Bokala? I. Zaterako. Ikasturte berriarekin motibatzeko. Ez? Ahetz maite, azken erronda. Eta honela dio, ze herritan dago Cristobal Valenciaga museoa. Lemoan, Elgoibarren, musikan, edo Getarian. Elgoibar? Musika. Getarian. Ondo. Getarian museo ez dine ederragoa. Bokala? Ira. Bai. Vale. Eta eskatingo deu. 11 koloretako bolalumak erosi ditut. Motibatzeko eta bai ondo dago. Komo deina, bikote? Ondo! Itu, bola marnetegiko berba bat, bolaluma. Bolaluma. Ikasi ondo. Ondo. Azierreka aitz. Bigarren eskuak dio, itxaron, ez mugitu. Non jaiozen Arantxa Urreta Bizkai idazle eta kazetaria. Baiona, Donostia, Gasteiz, Iruñea. Donostia. Bokala? Nork esana da, adimentsuk eraldatu duen esaldia. Herrigintzan jaio ginen, herrigintzan dihardugu, eta herrigintza da gure herriaren oinarria. Jon Maiarena da, Maialen Lujanbio, Jose Maria Agirretxe, Aiora Zulaika. Jon Maia. Izan zireken. Luzexeagoa, igual Jon Maia. Bai. Nikolaire? Jose Mari. Herrigintzan jaio ginen, herrigintzan dihardugu, herrigintza da gure herriaren oinarria. Honena, bokala? Ba, zierreka, itzaurrera. Argazki bat.
Ze balet obra da argazkikoa? Beltxargen aintzira, Giselle, Onkixote, Intxaur Auskailua. Beltxargen aintzira. Oso ondo. Eta bokala? O. Itxaron ez mugitu. Ikusten da zer? Baurrera? Bai, aurrera. Entzun. Blondie. Ze hiritan sortu zen Blondie. Taldea Londres, Edinburgh, Ottawa, New York. Londres. Edimburgo. Edimburgo. Beste rebote bat. Nueva York. Ondo. David Harry diva. Bokala? I. Askatzeko aukera? Sorpresa dator. Sorpresa dator. Argi, mesedez? Sorpresa. Ah, vale, sí. Vale. Sorpresa. Sorpresak. Dator. Erlea. Ez. Ezer. No. Alegin du, ara? Asier Arkaitz, azken erronda. Alegin du. Esaeraren arabera, zein animalia da gizakiaren lagunik onena? Txakurra. Politazko dago. Eta bokala? Falta. Noski. Sorpresan dator erlea, urduritasunen eragilea. Ez da zuzena. Sorpresaz. Ai. Barnetegian ere, ondo apute agertu, noski. Niko Leire. Aurreko lortu dugu, ia bigarren ere. Ezin da berarekin hitz egin. Nor da argazkiko negatiboan agertzen den aktorea? Itziar atientza, Sarako Zarketari, Etxegarai, Aitziber Garmendia. Aitziber Garmendia. Mesedez, Aitziber positibo behar dugu, Bai. Eta bokala? A. Entzun? Datorrena. Eta galderak dio, zenbat aldiz entzun dugu za hitza, za plan pour moi kantuan? Baina zabak. 2, 6, 4, 10. Hau igual, orduan. Bai. Vale. Zuko nik. 4. Bikain. Ondo Leirea di. Bokala? E. Segi balanean. Ze alga jangarri mota da argazkikoa. Ze goxoa. Bai? Noria. Beste aukerak ere hortxe? Wakamea, Honoria, Aramea. Wakame. Osona azalerako. Baita? Bueno, burureko da, baina azalerako. Azal gazterako. Bokala? I. Zakit, saiatu nahi duzuen? Aurrera ingo dugu? Goazen ba, Niko eta Leire. Ze kanturen bertsioa egin du Adimentxuk. Bai? Amets bat. Hau ezin da betu, Zikain, bokala? U. Ezin da berarekin hitz egin. Ezin eztabaidatu eta negarra erraz. Ozen eta argi, Niko Kasparov. Zuzena da! Osando! Bigar, zamoina! Eta markagailua jonela ditugu, adiz, 240 puntu. Aetzek eta Maitek Durango txampion, Asier Arkaitz, 250 mutrikun, Atan Donostia, Niko Leire, 360 eta bi komodu. Zein da zuzena?
Ondo pentsatu erantzunak, ez geratu errondatik kanpo, ez duztu gauzak. Ahetz Maite ez dauek erantzuten hasita, lehenengo errondan konstelazioak dira. Lynx, Atila, Tukana, Gemini, Morlans, Leo, Perseus, Angelus, Corona Borealis, Scorpius, Ursa Mayor. Leo. Ondo. Gemini. Ursa Mayor. Arfandia. Scorpius. Perseus. Niko Leire? Corona Borealis. Bikain. Ahetz Maite? Atila. Unoen errege, bera. Asierreteka aitz. Morlans. Donostia gauzoa da, Morlans? Niko eta Leire? Ez, bi zuzen dut. Bi komodi? Komodin oztu. Ja, baina. Bi erantzun? Angelus ez da. Ba, esan. Lynx. No? Komodina o... Komodina edo esan? Komodine. Esan dute Angelus ez dakipa. Elizan eta oso, no, Komoina erabilita. 140 puntu. Niko eta Leirerentzat. Bai, Izarra konstelazioan lehenengo panelean, Asier Ekaitz eta bigarrenean bai. Banderan, izar bat edo gehiago dituzten herrialdeak dira. Kolombia, Vietnam, Somalia, Txina, Amerikako Estatu Batuak, Ipar Korea, Myanmar, Polonia, Ghana, Venezuela, Suitza. Estatu Batuak. Berroita, Amar. Alakoa irata. Niko Leire. Vietnam. Izar horia du bai, erdi-erdian. Txina. Bost, honek. Ipar Korea. Izar gorria. Niko Leire. Somalia. Bikain. Myanmar. Venezuela. Hortz izar zuri. Ze aukera, Niko Leire komodina dukazue? Komodin gabe. Bueno, komodin gabe. Ghana. Eta irabazi. Segulakoa. Ondo. Beste 140 puntu. Leire gogor komodin gabe. Niko Leire, hirugarren taulan Gipuzkoako Debagoiena eskualdeko udalerriak dira. Bergara, Antzuola, Oñati, Elgeta, Soraluze, Azpeitia, Arrasate, Leintz Gatzaga, Mendaro, Eskoriatza, Aretxabaleta. Bergara. Arrasate. Jendetxuena. Aretxabaleta. Antzuola. Oñati. Bereziena, kaso? Eskoriatza. Leintz Gatzaga. Arabarekin mugan bai. Azkena. Soraluze. Elgeta eta Mendaro da zurrin. Bai, Soraluze. Debabarrenako herria da. Elgeta. Asierrekai. Elgeta. Seguru dira. Bai, horixe, 140 puntu. Musi gura. Ai, hortxe egon da. Sailkatzeko aukera Ahetz Maite haupazu de 240 puntu zuen markagailuan. Asierrekai, 660, Nikok eta Leirek. Hirugarren hauzu izango da azkena. Ahetz eta Maite, lastima. Bai. Bueno. Gustora aritzarete dena. Bai, oso gustara. Oso. Zer dara magu, etxera, miluzetik. Esperientzia. Bai, Maite, herri duzu. Esperientzia asko. Bai, eta hemendik aurrera gainera, musikan, Bai. bioingeniaritzan, adimen artifizialean. Zuen berri izan nahi dugu, eskerrik Ahetz eta asko Maite, bikote. eskerrik asko. Ara,
Veterano gezerako bidea hartu dute ba. Aser eta ekaitz ditugu veterano berriak. Ondo, bikote? Momentuz bai. Bai, ezta? Bai. Sendo. Zino beto. Arrokeriari gabe. Hori inoiz ez. Hori. Niko leire, dejon dizuela. Eskerrik asko. Pozik, ezta? Bai. Oso zaion egin da, Lehenbiziko erronda bikaina. Orain iritsi berriak zarete, ezakit badakizuen jarraian zer dator den. Sokatira. Sokatira. Sake partida oso estua izaten da hau. Zuen zorionerako, puntu gutxi horrekin salkatu dira mutrikoarrak, erantzuten Asier eta Ekaitz beraz. Lehenak, hartu lekua, aguazen, sokatira. Denbora, ze kontinentetan dago Kilimanjaro mendia? Afrikan dago. Ze pertsonaia gorputzen zuen Jose Ramon Soroizek, Martin, telesailean? Paso. Martin, nola du izena Olaia Inziarte kaleratu duen azken diskoa? Zerrautxa. Bikaina. Ze taldetako kirol zuzendaritzan egiten du lan Aritz Adurizek? Aleti. Mallorcan, ze elementu kimikoren laburdura da OS? Paso. Osmioa. Jarraitu esaera zarra. Egur zaharra, zu... Berria. Zu txarra. Ze umoregile talde Britainiarrek sortu zuen Brianen bizitza filma? Paso. Monty Pythonek, ze gorputz ataletan dago tartxoa? Eskuan. Oinean, hankan, ze izarri esaten zaio ekia? Paso. Eguzkiari, zein da hauntzaren arra? Ontza. Orain 5:30, ez da zuzena, orain 5:30 dira, ze ordu izango da 2 ordu eta 4 den barru? Denbora garratu gaitu. Bateko akerra eta besteko hauntza. Zerte Ekaitz! Hortxe geratu gara. Bai. Bueno, ze moduz? Ondo. Ondo, finalik ez gaur. Bueno. Gure veteranoak zarete. Eredu emoteko prestegun, deurrengo miluzen, seguru baietz. Intentatu. Aparte, eskerrik asko! Hau! Niko eta Leire, gaur iritsi miluzera, eta finalean gara. Xakeko ze mugimenduri eskerrik da hori, Niko? Ez dakit, esan... Iritsi gara bintzat. Bai. Bai, ez da. Leire, urduri? Ja, lasaiago. Ondo. Egin beharrak egin da bintzat, ez da? Bai. Ados. Orain ja entzuten da, txintxin urruna bada ere, diruaren hotxapur bat, bai, ez da? Bai. Zuek behar, asko behar duzue? Erasmuserako igual. Ja. Bai, behar dugu. Badaukagu, Erasmus aldia, behar bezala finantzatzeko miluzen jokoan, 23.000 eta 100 euro! Ondo! Eta Erasmus aldia amaitzen, beste aste bete falta dute, esango nuke, bai ez da? Arantzako barretiaiko lagunak hau bazuek! Ziotan! Ederto! Niko eta Leire, zemat urterekin egin duzu ez zuen lehenengo miluze? 19 eta... Ondo? 19, balio dit. Antxon, zuk zemat urterekin egin zenuen lehen irratsaioa? Lehen irratsaioa, 22 izango nituen, bai, bekadun. Oso ondo, balio ditu bai. Niko eta Leire, adi, Frantziako turrari begire egoten gara, udaro, guztiok, Pogačarrek irabazi du, bere lehenengo turra, 2008an irabazi zuen laugarren eskuratu duelako dagoeneko. 21 urterekin, bakarrik. Gaur horrekin egingo dugu jolas, eta Niko eta Leire adi, 25 urte bete baino lehen, irabazi dute Frantziako turra. Denpora. Gino Bartali. Ez dakit ezer. Bai. Feliz Gimondi. Logan Piñón. Bai. Jenny Longo. Ez dakit. Miguel Indurain. Ez dakit. Igual bai. Txibiliko zen. Venga, no, seguro. Fabiana Luperini. Ez dakit. Marco Pantani. Marco Pantani, ez dut uste. Cade Levans. Ez. Joanes Omarriba. Baina bai. Nicole Cook. Ez dakit. Ez dakit hondik. Chris Froome. Ez. Egia estatu egingo dugu. Lau akatxo. Bale. Agondo da, nik utziko nuke Somarriba. Hau esan duzutzen ekela, ez? Lehenengo biek ez dakizkit. Latu biek, eta ikusiko dugu. Bale.
Baiztatu. Baiztatu. Sei akats. Bale, hor nagoen bai. Zeren? Eta ez dela guakatx, azken bilak edatzen ez da egizmen. Chris Froome ez da, seguro. Bale. Ba, Nicole Cook moitu eta indura inkendu. Nahi zuna. Ez que ez dakit. Venga, mango jau. Bai. Bueno. Hau da azken behiztapen. Ez da beti, beste mamoituko baita. Holaxe. Hola. Holaxe. Hobetu dugu, bi akats bakarrik. Ondo zeren. Bale. Jai ez du behiztapen gehiago. Vale. Kadele mas, fijo, somarri moituko dugu. Bi moituko jo batekin. Azken segundoak azkar? Nahi zuna. Fabiana. Eta beste bat. Tempora. Niko Taleire. Zerrendari begiratu, izenei begiratu, eta urrezko galdera. Bi, ez dira Europan jaioak, denpora. Kadele bans. Jaioak. Eta Froome. Jaioak. Bueno, igual Kadele mas australiano eta Froome kenien jaio zen. Zemuz? Bueno. Nik ez dakit ezer. Nikok zerbait badaki? Bai, Nikok bai. Bueno, sonatzeit Froome Kenia eta dala, o Kenian jaio zela, baina eta Evans australiano ez da inun jaio zen, baina ala ez ote da, nabe. Ba, zerbait ez da? Zeo ze, Bartalita Gimondi, bueno, ikusi dugu, zuzena zela. 24 urte zituela irabazi zuen lehen aldiz, Frantziako turra Bartalik, eta Gimondi berriz, 22 urte baino ez zituen. Kadele Evans, ez ezko ere muan. 34 urterekin, Frantziako turra irabazten nagusinetakoa, bera. Ez ezkoan Pantani. Izarra handia hau, 28 urte zituen, Frantziako turra eskuratu zuenean. Chris Froome, ez ezko ere muan. 2013an lortu zuen garaipena, 28 urterekin. Logan Fignon, baiezkoan. Errenkadan bi irabazi zituen honek, eta lehenbizikoa 22 urte zituela. Nicole Cook, baiezkorek herri dugu, zuzena da? Honek ere bi garaipen ditu, eta lehenbizikoa eskuratutakoan 23 urte besterik ez zituen. 350 euro. Ondo. Niko Taleire, oso ondo. Luperini, beste izar bat. Baiezko ere muan? Gaztenen artean baitago, 21 urte zituela irabazita. Indurain, ez ezko ere muan? 91an irabazi zuen, lehenbiziko turra, 27 urterekin. 250 euro, Niko Taleire. Jani Longo, ez ezko ere muan? 28 urte baitzituen. Turra lehenbiziko irabazi zuenean. Zer egingo genuke, 23.000 eurorekin? Ez dakit. Japonea juno. Bai, adibidez. Erasmusa aztu dute, ja. Joanes Omarriba. Bai? Horixe ba, akats bakarra bikote, 28 urterekin irabazi zuen. Joanek eta lehenbizikoa. Aldaketa hori egin behar zenuten gainera. Bi gaizkita aldaketa bakarra egin duzue. Oso ondo, 500 euro. 1000 euro bihur daitezke. Urrezko galdera zuzena bada. Urrezko galderan galdetu dugu, bi, ez dira Europan jaioak. Niko, Kadele Evans, zer? Zango noke australiano ala, baina, bueno, jakintzazu. Lehen hor, azalpenak ematen hasi denean eta hartu diot betorrekoekin eta usabia garen itxura. Datu asko garen ditu, Bueno. Kadele Evans zuzena da? Erantzun zuzena da? Izan ere? Australianoa. Bai horixe. Beste aukeren artean, Chris Froome. Niko Taleire, Niko nongue? Bueno, britanikoa, baina Kenian ustet jaio dela horrati da famoso baintzet, bestek beste. 500 euro oso ondo dago, baina 500 euro bakoitzak asko zobeto. Ormaiztegiko zakurrarena. Zango luke, uzabeagak, ez da?
Nikola Iraurrezko galdera, bai? Hau! Nikola Leire, bikain! Gaur, minuzera iritsi eta 1.000 euro zuena dituzue. Maiot hori ere bai, opari. Ego dizuela, zorionak. Ezkerrik asko guzti hori jertxo gatiarren, gauela plazak matazuekin